Eta gero onartu hori ez dala bakarrikan ordu batzuk lanin, etxera jun eta soldata bat jaso. Hor hurrengo urte hauetan, batez ere dakagun krisi sozial eta ekonomikoa bide hartuta, nik uste dut bide asko irekiko diala kooperatibentzat. Demostratuta balako ere, olako egoeretan, kooperatiba eredu batek hobeto irauten dula enpresa kapitalista tradizional batek baino. Baina hori da gai mamitsu bat.